Kaixo guztiei. Egunon, gu Nabil eta Aimar gara. Eta Einsteinen bizitza hitz egingo dizuegu. Zientzialari hau aukeratu dugu bere bizitza oso interesgarria iruditu zaigulako. Bere bizitza zerbait jakin nahi baduzue entzunarretaz. Albert Einstein. Albert Einstein 1879an jaio zen, martxoaren 14ean. Bera Alemanian jaio zen, Bavaria herrialdean. Eta 1955ean hil zen New Jerseyn. Bera txikia zenean Munichera joan zen bere familiarekin. Horretzen da. Mila bederatziehun eta bostean, Albert Einsteinek erlatibidadearen teoria berezia argitaratu zuen. Eta mila bederatziehun eta bostean, erlatibitatearen teoria horretara. Mila bederatziehun eta hogeita batgarren urtean, Albert Einstein fisikako Nobel saria irabazi zuen, baina ez bere ekarpen nagusiagatik. Efektu fotoelektrikoa adierazteagatik baizik. Einsteinek amaren eraginez nukleina ikasi zuen, eta zaletasun handia izan zuen bizi osoan. Wikipediatik hartu informazioa, eta... Agur denoi. Hau da guztia, espero dugu aurkezpena gustatu izana. Nabil eta Aimaren batez.